klasiko bat jarriko dute, niri asko gustatzen zaidan klasikoa. Hor mantenduko dugu, ja. Xabi Casadorekin bat egiteko aukera badaukagu. Xabi Casado, esaidazu ze giro dagoen autozine horretan eta ze pelikula emango duten? Gabon, Claudio, ez dizuten zuten telefono bidez, baina, bueno, nik hitz egiten hasiko naiz. Hasi dira lehenengo kotxeak sartzen, denera 40 bat inguru sartuko dira hemen. Afora berez handiagoa da, baina erenera murriztu behar izan dute, segurtasun distantziak mantendu ahal izateko. Ez kotxeen artean, baina bai komunetan edo tabernako terrazan. Ingurua erakutsiko dizuegu pixka bat, hor, pantalla handia dago, eta hemen terraza nahi duenarentzat. Minutu batzuk barru, Spielbergen Tiburon ikusiko dugu, dena oso vintage, oso retroa izango da. Minutu batzu barru nire lankidea Asier eta biok, hemen izango gara Gris pelikulan moduan filma ikusten. Geroxeago komentatuko dizuego. Zelan nabaritzen den, Xabi Casado ze gaztea den, retro esan du Tiburon. Guretzako... Bueno, nahiko retroa, Retro, baina... Bueno, gero arte, Xabi! Marrazoa, Tiburon. Nik oraindik ere musiki entzuten dodan bakoitzien esnaz bainatzen. Berehala joango gara, autozineak oso bereziak. Hemen behintzat nik ez dut alakorik askotan ikusi eta agian etorkizun berezi edo aldatutako etorkizun honetan agian kulturarako gunea ere gune berezia izan daiteke. Pelikula hasi dela uste dut, 10etan hasten zela. Xabi Casado, Gabon! Bai, begira. Zuzeneko irudia da. Gabon, Claudio, bai. Bai, hasi da pelikula, Spielbergen Tiburon klasikoa, nire film klasiko gustokonetako bat gainera. 2 hilabeteren ondoren ateak zabaldu duen lehen zinema da Euskadin, eta hemen gure inguruan eskubitan ikuste duzu, denera 40 bat kotxe daude, berez gehiago sartzen dira, baina aforoa erenera murriztu behar izan dute, segurtasun distantziak mantendu ahal izateko, ez kotxen artean, baina bai komunetan edo terrazan. Eta zergatik Tiburon? Azken aldian film berriak estreinatzea bertan bera gelditu delako eta baita aitzaki polita delako film klasiko bat ikusteko. Orain tartetxo bat izan dugu jendeakin hitz egiteko, denak gogotsu zeuden zinemara etortzeko horren beste egunen ondoren. Xabi Casado, oraintxe bertan entzun dugu musika hau entzun, eta ja beldurra sartzen zaizu. Niri ere asko gustatzen zait, Marrazoa, Tiburon. Galdera bat, segurtasun neurriak mantendu dira, hor, separazioa handia dago kotxetik kotxera. Horretaz aparte, kotxe, nik pentsatzen dut, begira, atzo bizikletei buruz hitz egin genuen. Eta ematen du, batzuentzat, etorkizuneko edo ja orainaldiko garraiobide egokiena dela. Horretara kotxe barik joatea posible alda autozine batera, bizikletaz bazoaz, gero ikus dezakezu hor nonbait, pelikulie? Bai, hemen gure eskubitan terraza bat dago, nahi duenak horre ikus dezake, horre altaboz txikitsu bat dago, segitu alizateko. Momentu honetan ez dago inor, gehienek, denek nahi dute kotxe barruan ikusi, baina egia esan, autozineena alternatiba polita da, segurtasun distantzia mantentzeko aukera ematen duelako, adibidez Danimarkan edo Alemanian arrakasta handia izaten ari da garaiotan, eta, bitxikeri bat, belako taldeak ekainaren 27an hemen kontzertua eskaini behar du. Mungiakuek, kontzertua, euren jira egingo dute, estatuko beste hainbat autozineetan eta horre ere bai. Karo, oin pelikulak ikusteko, baina musika egitaldiak edo antzerkia egiteko modu ona izan daiteke. Gauza bat, Xabi Casado, gaur Tiburon, Marrazoa, baina igorri ezaio gure lankideari, kamaraden lankideari ez zaio gustatzen. Asteburu honetan uste dut beste pelikula bat emango dutela, ia animatzen den? La Sirenita. La Sirenita, biurrunek esan duena. Zein da, asteburu honetarako programie zein da autozinean? Badakizu? Asteburu honetan La La Land musikala eskainiko digute hemen, Claudio. La La Land gustatzen zaio da. Bazaio, Bai. Erreserbatu behar dira sarrerak lehenago, ez? Bai, internetez erosi behar dira, hoxe. Igor. Azkar, berehala saltzen dira, mundu guztia irriketan dago etortzeko. Azkar hartu behar dira leku barik geldituko gara. Igor, zuri tokatzen zaizu pagatzea. Eskerrik asko, Xabi Casado!